Hori Iñaki, bota, zer izena eta apellido? Ni Iñaki Arroitena, Arroito Sololuze, da izena txerrenduket. Da, ni hona torrentzi bizitza, zuek zizinin, zuetan etxiara asko negurinen, da hona torren bizitza, da handik hona bizina. Ikasketak lehenengo Ondarrore, ezta? Ondarrore. Ondarren ibilin eskolan, horre lauti zeire do, daro etxiarra zanen, zei zazpitxik marra maika artean bine bertxun. Da gero amendik beko benta joinen, markina. Da gero xamazi urte zelan egon eskoliet, da biharren azintzen. Da mentxe. Eta eurenen bazen duen idirik edo... Bueno, lehena eurenen behitxeko gozin probako, baina nik nintxu zetu. Nik hona etortxe gero aziaten hori gogui, hori oloi, hori. Hemen osagoa zan horte biltzena, Simon, da areta zinen hori guztetan horta. Haitxitxa, berretxun programon duen da tan ezagune hilario? Bai, asko biltzen, tiokin batera asko biltzen habe. Da gero bestiok zintzen horta, olin horta. Zeuk, ibilizara, hitze ibilizara zu, bai idisekin, bai zaldisekin kontako zu bizkat, zeure historizia? Bueno, historizia, ez dago jendik kontak, baina... Lehenengo hor erdutzen egin nuen idisekin, Simonekin. Horren leo markineko eloia zen eban, kara hitzei, da gero mendexan egin nuen tio Simonekin. Zein da gero milioin da Magdalenan da hemen hilo barria eta begoi. Da gero pasa ginen Zaldire pasa ginen. Zaldire Asturi edo horta pasa ginen gero. Da horre nuen Alberto Aixerrikoaz behitzain da horta ginen. Leheniko ze plazaratu zinen nien, zenbat urte izira bera? Erdotzen da Magdale milio. Mendexean antzera horre urte bat erren da ez da amabi bat urte edo. Lagun hau izan. Edo zelako hitzeinaz, ez? Laguntzaileaz, ez? Ez, horren honetako baten. Honei biztien da, ondo horren. Makineko lehoie. Bai. Gero, Astue eta Zaldisek zeurik eki dozuz? Horrekin be parte hartu izan dozu? Bai. Nerekin ibilintzen, lehenengo Jose Marin Zaldisekin ibilintzen, da gero pasan nintzen nebira. Gara, non badugu Zaldirik? Ez, momentu ez dut zebe. Bauk eta animalixo, baina probako ikizteko dut zebe. Beste zozen nahi zu gehitxu edo? Ez dut. Ikustazu berritxun futuro ekolan programun? Keba, bertxun da... Nik izan azteguru jutena, programundu guztia, idixezpa Zaldixo eta nik azteguru juten ikusta, baina ez da dorten inor bertxuarek azteipez, nik askotan ezagoteako harrien, jungo azteina proba guztia da inok zuzten motena, Europik. Baina arte betien eskila, onduzte, daneta leko askotan bentzete proba guztia. Ez da bertxuten ez dut ikusten, nik proba zalik izta. Dikuda? Vale.